Txiko jazko hitz batzuk esatea, ezta? Motza izango naiz, Arratsaldeon guztioi. Gaur, hemen zaudeten batzuk, Ordiziako musika eskolako ikasleak izan zarete. Beste batzuk, aurrerago gehitu zarete. Zuei guztioi, mila esker eta zorionak zuen seme alabei aukera eman izanagatik ulertzeko musika intentsitatez bizitzeko modurik hoberena musika bere ikastea dela. Zorionak. Felicidades a todos y todas por dar a vuestros hijos e hijas la posibilidad de comprender que para vivir con más intensidad la música, el mejor camino es entenderla. Mila esker, uda izan, agur.